Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon entzuleok eta arratsaldeon ekipo. Arratsaldeon Goiuri eta arratsaldeon bai. Arratsaldeon bai. Ze nolako sorpresa zu hemen egotea ostegun batean. Eta ze dotore etorri zaren? Bai, oiana, gorritu egin da. Mai gorritu inda. Gorriani baitza. Ardotxo gorria bai hartuko nuke orain gustoa. Bai. Ba, entzun. Gorrie. Nahi nuke orain edan, orain txebertan. Red, red wine, ardo gorrina parra, beste lasagardoa. Ba, ardo gorri ez dakit, baina duela urte batzuk, konpositoreen apar batek pasmina gorri bat lepoan zuela, honako hau esan zuen, entzun. La música tiene de todas las ciencias y de todas las artes. Y la música, si es tan maravillosa, es porque es el arte que gusta a todo el mundo. Y el arte, el único que descubre y desvela todo el alma humana, hasta lo más recóndito. Es la vibración, es el... Horixe esan zuen bai Emiliana de Zubeldia nafar musikagileak eta piano jotzaileak. Bera gaurko egunez hiltzen 1987an Mexikon. Parisko eskola kantorumen ikasi zuen. 1983an New Yorkera eta 1987an Mexikora joan zen. Eta bertan egin zuen bere ibilbide profesional gehiena. Europa eta Ipar eta Hego Amerikako eszenatokiak ongi ezagutu zituen. Eta garaiko abangordiekin harreman handia izan zuen. Badakizuen hor ateratzen zen askotan eszenatokira zapi gorri luze batekin lepoan? Zein. Miles Davis! Gaurko egunez, baina 1926an jaio zen Miles Davis, Illinoisen. Jazz, trompeta jotzaile eta konpositore estatubatuarra izan zen. Jazzaren historiako artista garrantzitsu berritzaile eta eraginkorrenetako bat. Davisen ibilbideak 50 urte hartzen dituenak, bilakaera etengabea eta bide artistiko berrien bilaketa ditu ezaugarri. Ba ez duzue sinetsiko. Baina gaurko egunez, 1907an jaio zen John Wayne. Eta Googleen aurkitu dudan lehenengo argazkian, zapi gorri batekin agertzen da. The Undefeated edo suntsiezinak pelikulako fotograma bateko irudia da. John Wayne edo The Dukea ez izenez ezaguna, 1920ko hamarkadan bere ibilbidea zinema mutuan hasi zuen aktore estatubatuarra izan zen. Gogoangarriak dira haren ahotsaren timbre bereizgarria, ibiltzeko modua eta presentzia fisikoa. Ospetsua da bere John Wayne estatubatuak dira, eslogana. Baita bere jarrera politiko kontserbadorea ere. Zinemaren historiako rol protagonista kopuru handienaren errekorra du. 152rekin. Oibu. Ze kurioso zapigorriaren alepoan. Baniri gauza bera gertatu zait Sidney Pollackekin. 2008 hil zen Kalifornian zine zuzendari ezaguna, Out of Africa edo Tutsi pelikulengatik ezaguna. Eta zera aurkitu du Tutsi bilatu dudanean Googleen, Dustin Hoffman emakumez jantzita zapi gorri batekin. Ara? Saving love songs and lullabies.
Ai ama, ez ezo sinetxiko. Ai ama, ze fuerte. Zer, badirudi vampiro bat ikusi duzula? Ai ama, ze fuerte, bai. Bai zer, vampiro bat ikusi duzu? Bai, gaurko egunez, 1887an Bram Stokerrek Dracula eleberria argitaratu zuen. Ados, vampiro agertu da bai, baina oraindik ez dakit zer den hain fuertean, eska? Ba, Googleen aritu naiz begiratzen, Draculari buruzko informazioa topatzen, eta Ford Coppolaren filma aurkitu dut. Googleen vampiroak daudela esan behar diguzu erain. Francis Ford Coppolaren Dracula bertsioan jantziak Ekio Ishioka diseinatzaile japoniarrak egin zituen. Eta vampiroaren diseinu gehienak gorri kolorekoak ziren, zapi gorria bezala. Gorri gorria Zazpi jaustune jauzia Gorri gorri Gona gorria Sexu guztie jantzi nahi du Gabe jantzi nahi du Ai ama, ze fuerte, baina ze super fuerte. Zer? Ba, orain esango diazue, vamperuak agertu direla sarreran, hasieran nigorratu naizelako, ez da? Nigorritu naizelako. Ba, nik ere jolastu nahi dut hortaz, begira zerra esadena ere. Gaur 7 urte Vicente Aranda zuzendaria hil zenetik. Ara, ze fuerte. Paz Begak, Carmen pelikulan jantzi gorria dauka. Eta Libertarias filmean protagonistek anarkista direnez zapik gorri eta beltzak zera matzen. Eske, tio. Gorri, gorri, gorria Aurreiritzi bigabia A ber, Mai, lasai, baina proba gehiago behar dituzu gaurko eguna eta zapigorriekin zerbait arraroa gertatzen dela ikusteko? A ber, oiena, zuk ere sinesten duzu vampirotan? Bueno, entzun hau, entzun. 1877ko maiatzaren 26an, Isadora Duncan jaio zen. Dora Angela Duncanon edo Isadora Duncan estatubatuar dantzari famatua izan zen. Bere dantzaren filosofian baleteko teknika zurrunak hautsi eta mugimendu natural baten alde egin zuen. Eta zapi gorri bat zuen, ez da? Ez, baina badakizue nola hiltzen? Errepidetik zijoala, bere txalgorria gidatzen ari zen kotxearen gurpilan trabatu zen, eta hil egin zen. Ostras, benetan? Eta hori bakarrik ez, Isadora Duncan ateoa, bisexuala eta komunista zen. 1922 eta 1923ko estatu batutako jiran, bufanda gorri bat airean zuela bularrak erakutsi zituen eta hau gorria da, baita ni ere oiukatu zuen. Ostras, benetan. Benetan bai, eta zu berriz ere gorritu egin zara. Ups. Lasai Mai, dantzazari garenez, jakin dezazula, gaur Lindy Hopen nazioarteko egun ospetsua dela. Lindy Hop eguna Frankie Manning dantzariaren omenez ospatzen da. Gaurko egunez jaio baitzen 1914an. Frankie Manning, Isadora Duncan, gaur gure saioan dantza ez da faltako. Garazi López de Armentia dantzari eta koreografa gasteiztarrarekin hitz egiteko aukera izango dugu. Eta Andoni Mateosen bisita ere izango dugu geografiaren garrantziari buruz aritzeko. Eta agendaren errepasoa noski. Nahi baduzue egitarauan zuen gustoko ekitaldiak gorriz borobildu ditzakezue. Gorriz, seguro? Bai, gorriz, eta prestatu lepoko zapitxo gorria saioaren txupinazoa iristear delako. Barruko arropa gorria jantzi, kanpaikadak jotzeko pres daudelako. Eta lisatu zure superheroiaren kapa gorria, airean gaudelako. Arratsaldeon nere txanogritxu maiteak, maiatzak 26 ditu, eta osteguna da. Ongi etorri, bigarren kafera. Hementxe, bigarren kafearen laborategian,
Ez dakit Txanogorritxu ala Otxoa den, Oiana Maritorena Gembe. Arratsaldeon! Eta ez dakit eiztaria edo amona den, baina hemen dago Mai Gorostiaga Pozo. Amonatxoa, Lindy Hop dantzaiten! Lana ugari bainan gogo gutxi, Ola banabil aspaldi. Terraza unek eguzkipean, Ideiak aldatuko dauzkit segida. Arratsaldeon esan bezala eta ongi etorri bigarren kafera. Hemen mundu guztia onartzen dugu, naiz eta kafea ezartu, ze badakizue, Oianak eta biok ez dugula kaferik edaten. Beraz, ongi etorriak zarete denak, Aur, heldu, kafezale, ez kafezale, kolakauzale. Pertsona normal bezala tratatu mesedez. Hori da. Kafezale hoi. Bigarren kafeak 207. saioa du. Joan, 500. saiorako proposamenak egiten, idatzi hemen txatean, dagoeneko aste honetan gauza batzuk komentatu dizkizuegu, baina, bueno, joango gara gehiago kontatzen, eguna gerturatzen da bitartean, oraindik asko falta da. Esan bezala, 207. du bigarren kafeak, eta arratsaldeak 4 eta 13. Eta hemen gu, 3, Laster 4, eta maite dutak, elkar banatzeko prest. Naikeriarik ez bada, prokrastinazioa, azkajegia da. Zabasiko zera baiana. Ados. Maite dut ez bat da. Ara? Gainera ez dakit aste honetan hola gauzak batzuetan elkartu egiten diren eta pixka bat horren arira. Justu atzo lokuzio baten grabaketa izan nuen, eta bideoa zen festa berritzaile batzuk izatekoa, batez ere, emakumeek gauetan izaten dutenarekiko, eta gaina zapigorriak aipatu ditugu, nik zapigorria uste dut Sanferminetan bakarrik jartzen dudala, eta Sanferminetako edo, janzkerarekin zijoan bideoko neska. Eta egia da iragarkiak, bazuela hola mezu, ez dakit, denok nahiko genuken mezu bat, ez? Neska bat, esanez, ze ondo lasai iritsi naiz etxera, ez? Eta ze gogorra den pentsatze askotan urduri joaten garela neskak etxera. Eta pixka bat, hori joan den astean entzun diren beste, bortxaketa eta hainbat kasu, eta justu atzo ere, telebistan ikusi nuen Maria Salmeronen kasuaren arira hitz egiten justizi ministroa, Pilar Job, eta ni, egia da ni nahiko txintxua naiz, ez? Legeak dira, errespetatu behar dira, eta barrez, baina atzo, Maria Salmeronen kasuan kartzelara sartu behar du berez, bere alaba ez duelako edo ez zuelako, bere senarrarekin tokatzen zen bisitetara eramaten, tratu txarrak jasotzen zituelako. Eta alabak ez zuen joan nahi gainera, ez? Eta alaba ere atera zen izketan, eta ze gogorra den entzute alaba hori esanez, ni joan barko nuke, ez? Niregatik egiten zuen nire amak hori, ez? Eta behin da berriz, indulto bat baino gehiago mandizkiote, baina iritsi da momentuan non legeak ez omen duen uzten indultu ematea, eta kartzelara sartu behar du emakume honek,
bere alaba etzuelako tratu txarrak eragiten zizkion gizonarengana eraman nahi, eta gizon hau berriz ez da kartzelatik pasa. Eta ministrak, esaten zuen, bai, baina bestela ilegalidade bat egiten ariko ginateke begira. Pasazazu araua eta legea hor nahi duzun lekutik, baina hau ezin da onartu, eta nik entzuten nun, eta suta jartzen ditzen, eta gehiago esaten, baina nola da posible, ez? Bai, posible da, 21. mendean, olakoak gertatzia, eta bueno, ea behingoz, pasa beharko dira, egia da urteak, eta oraindik ez, mantxo dijo alako zoritxarrez hau guztia, baina olakoak entzuten dituzunean, eta ez bakarrik azaroaren 25ean ez gogoratzen gara gehiago, edo egunak direnean ez, aldarrikapenak errazago egiten ditugu, edo orokorragoak izaten dira, baina ez dakit aste honetan dena pilatu den, eta espero dut atzoko iragarkean bezala festak horrela bukatu alizatea emakumeek, neskek, etxera lasai joaten, beldurri gabe, gustora, inungo akosorik edo jasan gabe gauian, eta ea lortzen den, eta aurtengo San Ferminak ere hortxe datoz, festak, herrikoak, eta zaindu dezagun ondokua. Nundira azaikaju zamanbaia apaintzen zutena uantze alaia. Nere maite dut eza hildo beretik doa. Bai, telepatia pixka bat eduki dugu. Gaur aritu gara ez da, oraintxe komentatzen, zapigorria gora, zapigorria bera, enaiz hasikoa besten, paiazoak ezela, zapizeria, baina, zapigorriarekin bueltakari ginela, eta txauna gorritxoa aipatu dugu, eta nik saio honetan, baino gehiagotan aipatu dut, belaunaldi bakoitzak bere txauna gorritxoa duela. Zergatik diodan hori, badagoelako gertakariren bat, belaunaldi bakoitzan gaientzen dena, gurasoek edo helduek erabiltzen dutena ipuin gisa edo alabei beldurrari buruzko kontzientziazio lanak egiteko, ez? Txanagorritxu bezala bakarrik zijoan kaletik eta otxoa agertu zen, eta nik beti diot belaunaldi bakoitzak bere txanagorritxua duela, eta nere txanagorritxua Marta del Castillo izan zela. Gaur, horari dira epaiketetan oraindik, urteak eta urteak pasa dira, baina oraindik epaiketak eta berriro historia berriro bisitatu behar hori, eta berriro kontatu behar hori, eta inbeste galdera oraindik eta erantzunik ez, eta azken orduetako berria da, erasotzaileetako batek, edo akusatuetako batek, elkukok, onartu du gezurra esan zuela, ez? Bere testigantzan, epaiaren aurrean, eta elkukoren amak onartu du, berak ere lagundu zuela gezur horretan. Eta nik pentsatzen dut Marta del Castilloren familian, eta bere guraso, eta bere aiton amon, eta bere ingurukoengan, eta oraindik ez zutela erantzunik, eta oraindik ez dakitela gorpua nun dagoen, eta beti kezka horrekin joango direla ohera lotara pentsatzen dut, eta eske bihotza uzkurtzen zait, eta orduan ere maitze dut eza. Nundira azaikaju zamanbaia apaintzen zutena. Zure maite duta edo maite duteza edo maiteko nukea, mai? Gai maite duta gotako dut, bi Juhu! maite dutezak. Oso, eskerrik asko. Pintura pote bat hartuko, eta jake, zapi gorria, bufanda gorria, pasmina gorria ipatu dugu, ni ezakit urdinez margotuko dut, bale? Bale. Urdin argiz, celestez. Ze politia kolorea. Bai, eta igual otxoa eta kuko eta animaleio kenduko ditugu bai. eta jarriko dugu zezen bat. Ui, zezuna beldur korria da pixkat, Aste honetan, alistezo kuriosoa irakurri eta artista anonimo batzuk Galizin, Orensen, margotu dute gauez, juntasunen, margotu dute Torre de Osborne handi bat, justo kolore celeste bat, urdin argia zeruko kolore bat, Orensen, naiz eta Galizia oso berdea da, eta asko egiten du euren, Orensen ez hainbeste, horregatik beste zute udan, eta tardun, prezipitazio gutxi daudar eta horrelakorik, eta orduan erabaki dute, hartu dute horrelako zeru koloreko argia, eta gauez margotu dute Osborneko zezena, eta desagertarazi egin dute. Errepidetatik ez da ikusten. Orduan, iruditzen zait, askotan zezaia den simple izaten, ez? Ez dakit, soluzio errezenak askotan zelena dagoen atzetik. Noski,
oso barreneko zezen horiek Simbolismoa eta... bai, simbolismoaz aparte horiek kentzea edo lurrera botatzea oso zaila izango da, ze oso pisutsuak dira eta oso handiak dira, ilegala izango da, pentsatzen dut. Jakina. Eta desagertzarazteko, kendu gabe, norbait okurritu zaio Bai, modua, bai. Artista hauei, anonimoak mantentzen dira, porque ez dakit legez kanpone hongo dela egindakoa, baina baita ere identifikatzen dugu ekintza hau zerbait artistiko bezala, ez? Bai, Aldarrikapen artistikoa, eta gusta ez zai kontzeptu hori, bai. Ez da izan vandalismoa, ez da izan horrelakorik, baizik eta, bueno, aldarrikapen artistikoa. Beraz, maite ditut hiru artista hauei, eta maite ditut horrelako aldarrikapen artistikoak zaki gizarte aldatzeko nahian edo. Hostoak lurrera Eta uste dut nahikoa tarte utzi diogula gure urrengo gonbidatuari bere maite duta pentsatzeko. Ze gurean da dagoeneko Andoni Mateos, geografian aditua eta gaur azterketa egingo diguna. Ui, ama, benetan. Oztaken nire txoritxo batek esan dit ikasteko, ze azterketa eukiko dugula. Prestatu duzu zure maite duta, Andoni Mateos? Eixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bai, pentsatu dut, zuena baino nik uste simplegoa edo motzagoa bintza bada. Bueno, ez esango nuke nik maite duta. Adibidez, liburu berri bat hartu, gauza simple bada, ireki eta usaindu. Listo. Ez du gehiago behar. Horrekin nahikoa dauket. Ze maite dut ona. Zulo garbiak eta eskua luzatu didazu estu, hotz eta estu, hotz eta estu. Hemen dagoenez aurrera egingo dugu eta zerketarako prestatuko gara. Nik uste komuna egon baratela, Bale, beira, jarriko de sintonia eta aprobetxatuko zu komuna joteko, bale? Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ez dakit Andoni Mateos Cabero Olat Salvador zalea den, baina nik abesti hau aukeratu dut ez euria izena duelako. Eta gure geografian euriak eragina duelako, ez. Abesti honek aipatzen duelako geografia emozionala. Eta nik galdetu nahi diodalako Andoniri ea hori existitzen den. Bai, klaro, ez, dudik gabe. Aurreko saion paisaian ingurune, emozio, pertzepzioak itzite genitun bezala, geografian, bai, dudik gabe. Emozioak transmititzen ditu, gure geografiak. Ze ondo. Ikusi zuen azterketa berari egin diot. Ona, oso ondo. Esan bezala gaur geografia azterketa daukagu, ze Andoni Mateosek geografiaren garrantziari buruz hitz egingo digu, eta uste dut asko ikasiko dugula, baina galderaren bat ere egingo digula. Hala ere, azterketa guztietan bezala, irakasgai guztietan bezala, lehenengo ikasi egin behar da, gaiak
aurkeztu behar dira, eta gero galderak egin beraz, horretara dator Andoni Mateos Cabero. Zein izango da gaurko gaia? Bueno, esan dezuna, geografiaren garrantzia, ezta? Geografia beak ze garrantzia daukan gure gizartean, ez bakarrik irakaskuntzan, baita ere administrazioan, eta, arlo pilo gaude ikerkuntzan. Eta pixka lotuta aurreko saion paisaiak zeukan esan nahiakin, eta guztia, zala gizarteak eta naturak zeuken elkarrera ginaren emaitza. Geografia pixkat neurri berdineti dijoa. Geografiak aztertzen du oinarrin lurra eta gizakia. Behar ditu bi elementu horiek bere azterketa eta bere ikasketa inalizateko. Ordu niretzako, azteko nik ikasi nulako, baina, orokorren iruditzen zait oso ikerketa gai eta irakasgai garrantzitsua maila guztitan. Hasita txiki-txikitatikan heldukarte. Azkenen gure egunerokotasunen ibiltzean lurralden geografiaren oinarri horiek daude. Geografia horren gainen indako aktibitate guzti horiek ikusiko ditu. Orduan, nola funtzionatzen duten, ze sistema dauzkaten, nola antolatzen diren naturalki eta entropikoki gure esku hartzea zein den jakitea ezinbestekoa da. Lurra eta gizakia, bi elementu horiek aipatu dituzu. Galdera bat dut, gaur ikusi dut albistea Euskal Herriko Unibertsitateko zientzialari batzuek Marten hautsa nola arrautzen den azaldu dutela. Marteko geografia hitz egin dezakegu, ze gizakiarik ez dago. Egia esan, hor pixka darrapatu diazu, baino berez bai. Martek bere geografia dauka, ilargiak bere geografia dauka. Ikasketa bat, gizakiaren eraginarekin zerikusia daukan ikerketa hoi sartzeko, igual zailagoa. Bate daki, hemendikan urte batzuta gertatuko Marten, eta gizakiak zenbat esku hartuko duen bertan. Baina geografiat badauka, orografia dauka, topografia dauka, itxura dauka, material batzuk daude. Dudik gabe baietz dela kontuan hartzeko baitare. Pixkat segitu nahiko nuke, zuei galdera bat inez. Ara? Hemen hasteko, bote pronton. Azterketako lehenengo galdera. Suposatzen dut, zuen ikasketa arlo, garai hortan, geografiaren ikasgaia eman zenutela, Bai. Ikasi zenutela. Bai, eskolan. Bai, ez dakik gogoratzen duzuten zerbait, edo zuentzako garrantzitsua izan dan, ez gaur egun bertan ikasitako guztia identifikatzen dakizuten edo aplikatu dezuten zerbaitetan. Piskat galdera oso irekia da, piskat da gaian sartzeko aproposa iruditzen zait. Ni gauza oso kuriosa daukat, digoazen naiz geografia gainontzekoan iten genuen mapa politiko eta mapa geografikoen diferentzia ikasi nuela. Eta gero, lehen aldiz montatu nintzenean hegazkin batean, konturatu nintzen mapa politikoa gezurrutxa zela. Porque kolore horiek ez ziren existitzen airetik begiratzen. Eta mapa geografikoa aldiz, ez dakit, antzekoa zela nik ikasitek gauarekin, no? Nik bi trauma dauzkat geografiako ikasgaiarekin. Hasteko bat, guk geografian Espainiako errekak eta ibaiak ikasi behar genituen, eta oso zaila egin zitzaidan. Beste gauzaterako memoria ona daukat, baino ibai eta erreken izenak, zitizkien interesatzen edo ez dakit, baino horrekin bai, trauma, eta bigarren trauma, batxilergoa egiten ari nintzela, geografiako azterketa genuen, astelenean, eta asteburuan, bida itortuko dizuet, nik beste plan batzuk nituela. Eta ikastea etzela plan interesgarriena. Beraz esan nuen, azterketan gai hauek landu behar ditugu, ezin gai guztiak ez dira sartuko azterketan, ez? Noski, beraz, ze gai uste dut nik, nire irizpide propioak jarraituz, irakasle izan gabe, zein uste dut ez dela sartuko azterketa honetan. Eta beraz, erabaki nuen, Bizkaiko industria ez da sartuko. Azterketara iritsi nintzen. Eta gainera, esan nien, gelakide guztiei, esan nien, ez ikastekotan nik enuke hau ikasiko, ze gero hau eta bla. Ez dut gogoan zeintzen nire irizpide ura, baino
zentzu guztia zuen, Osa, bazuen. Eta ordu nik azaldure, nik ikasiko dut hau, eta industria, Bizkaiko industria ez, ze ez denbora ematen, eta nik uste dut ez dut dela galdetuko, bla, bla. Azterketa iritsi zenean. Azterketari horriari buelta eman. Eta galdera Bizkaiko industriari buruzkoa zenean. Gelaki guztiak giratu, begiratu zidaten, nik asferen egin nuen, eta bueno, goazen hemen kontatzea errepidetik ikusten dudana ara joaten nahi zenean. Hortzen ere bitraumak. Eta zuko, Jana? Nik galdera daukat, geografia zenuten gai bezala edo inguru? Ez, geografia. Bai. Ikasgai bezala guain arte bitan. Nik ingururen barruan ikasi nuela, ez? Garai ezberdinetakoa gea, bai. Bai. Inguru gaztetxo ginenean, baina gero geografia nik luxiago nintzenean. Nik akaso hautagaien artean edo, ez dakit ez, baina nik ez dugu gogoratzen geografia gai bezala oro, arre? Bueno, ez dakit. Bueno. Akaso oso memoria txarra daukat. Eta agia da zuk esaten zenuna ibaiena eta mendilerroak eta mendiak eta nire ere kosta egiten zitzaizkian eta begira nik adibidez testuak ikasteko enun arazorik izaten, baina ibaiak eta bai, eta gogoratzen dut gero gurasoekin hitz egin eta gurasoekin zekizkiten denak, danak zerrenda guztiak eta esaten nun. Ala, ez dakit ezer. Korrela ikasi nun ere, memoria. Bai, baina nahi kosta egiten zitzaidan eta gero joan eta mendizei bai oian atazu, txoin, tajo, ez, bai, kosta egiten zitzaidan pixkat. Gerora, egia da, adibidez herrialdeekin, hiriburuak, eta ez dakiz horrelako gauzekin eta, bai, gustatzen zitzaidala, baina egia da, landu inbarritu dela eta aztu iten zaizkidala. Eta gero nigo goratzen dut ere, horrez gain ikasten genituela, ezakit orain esaten, lurrikarak nola sortzen ziren, eta gero harriak, eta horrelakoak edoria biologian zan. Geologiako igual atalen, baina geografian baita ematen da. Dena batera iten genula guk. Derrigorrezko bigarren hezkuntzan, gizarte zientziak izena du, uztartzeak gizarte, geografia eta historia. Izan daiteke garai hortan, baina batxierroan gaur egun mintzat geografia irakasgai bat badago. Claro, ni beste garai bateko naiz eta nik ez neukan gai gisa. Gizu zertako balio izan didan, geografiaren partianko maijolasean arrasatzeko. Galdera pia badaude hor hiriburuak. Bizkaiko industrial, baina hiriburuak bai, mendilerroak. Nik aitortu berdet txikitan nire jostailu bezakit favoritenetako bat zala atlas begiratzen bakarri nengoenean. Bai, Proetxen bakarri nengoenean hartzen dituen horrelako atlas pare handi bat geneuzkan eta bai, esa igual arratsalde hotza hauek, ez dakit zer bakarrik zaudela etxian eta atlas hartu eta bida ez dakit. Gainera hor jartzen ziren bai geologia, agertzen ziren sismiko mugimenduk, ez dakit zer, eta asko jolasten nuen, edo ordu asko pasatzen nintzen behidatzen hori, bai. Trauma hori gaindituko ditugu zurekin? Nik uste baietz. Azkenen gabiltza bueltaka beti aiziate geografia oso deskriptiboa, memorizatzeakoa, hoi ez da bakarri geografia. Karo. Eta hori saldu digue mendeetan nik uste. Azkeneko mende hontan, azkeneko 2 mende hoetan, geografia deskriptiboa izan da. Jendeak pentsatu du geografia dela, bakarrik deskribatzeko balio dula. Eta oker gaude, eta nik uste gero sartu nahi eten gaian bintza da, gaur egun eukitzen nahi dan garrantzi galera, protagonismo galera, dala horregatik. Eta nik ulertzen dut, pixkat aspergarria badala, deskriptzioi, memorizatzeoi. Oinarri bat badauka eta igual beharrezkoa da, baina urrutirago iritsi gaitezke geografia ikasten, ikertzen eta edatzen. Azteko, nik esango nuke dala, ez dakit zehazki, ez dut esango guztiz egia denik, baina da, igual mundu mailan gure historian eda hon ikerketa arlo zaharrenetariko bat. Greziar garai klasikotik hasten dan gauza bada, bertan pentsalari pilo bat egon ziren geografiaren oinarriak lantzen hasi zienak, baina geografiarekin batea ingurumenarekin zer ikusi dauzkaten gauzak, historiarekin, matematikarekin, mila gauza. Garai hortako pentsalariak ziren adituak ia gauza askotan. Ez gaur bezala espezializatuta gaudela. Hortaz, geografia hitza bera geatik dator, Grezia klasiko garaien lurraren jainkosa esan nahi duen hitza. Eta pixkatola zatikatze badeu geografia, geo
hartuko bagenu lurrari dagokion hitza da, grafia hartze badeu hitza da deskribapena, baino deskribapen idatziz, marraztuz, bai? Eta gero atzizkia zerbaiti dagokiolako. Hortaz dia hitzakin bakarrik hitzak bera daukan garrantzia oso handia da guretzako. Horrekin hasteko nik uste oinarri potoloa da, horri ekiteko. Hau, azterketan sartuko da. Orduna, baina ordun zalantzan diba daukat, lehen esan dugu, Marten igual geografia, orduan, izango zen martigrafia, porque geo lurra baldin bada, ez? Lurra elementu fisikoa. Lur planeta baizik eta elementu fisikoa. Gu bizigean ez lur planeta baten, eta gu gauden ez bertan, lurra. Baina imaginatu bendikan, ez dakit, 500 urtera Marten bizi gehala, igual martegrafia edo marte geografia. Agartu da ikasle bihurria. Badakigu zein den. Aipatu duzu, guk aipatutakoak direla geografiaren arlo deskriptiboenak, baina atal gehiago baditu geografiak. Bai, orokorren 3 desberdintzen dira, nagusiki. Bai, geografia fisikoa, oaintxe esan duguna ez, elementu fisikoi zehazten dana, fisikoa ez da bakarrik mendia, baita ere da klima, landaretza, fauna, hoi guztia, bai? Mendien azterketetatik hasita, zer nolako landaretza daukagun toki desberdinetan, da zer nolako klima daukagun, dena lotuta doa. Bai, bigarrena giza geografia da, bakarrik gizarteari lotutako ikerketan sartzen dana, populazioa, demografia, soziologia, ekonomia, enpresa mundua, dena lotuta dagoela gero, ze azkenen dena zeharkako gai bada, lurralde bat behar da, gizartea toki batean egoteko. Hori izango litzateke bigarrena. Bizkaiko industrializazioa. Claro, bai. Bizkaiko industrializazioaren arrazoi nagusi bada, lurrean, hau da, mineral bat dagolako, bertan hasten da industrializazio hori arrazoi horrengatik, ez balitzo diongo, etzan sortuko. Horregatik da, esaten dela oso zeharkako gai bat. Eta hirugarrena, erregio geografia, dala gutxi gora bera, esango genuke gai desberdinak uztartzen ditun ikerketa hildo bat, eta leku konkretu batean oinarritzen da, normalen izaten da, edo udalerri, edo probintzietako ikerketa konkretuetako gai hori. Esan dezu dela arlo zarrenetako bat, ez? Edo ikasketa arlo zarrenetako izan dela geografia. Adibidez, horrek esan nahi du ume Egiptoarrek baita arazoak zituzela geografiako azterketekin? Igual bai, seguru baietz. Hor eskolak zeuden eta lehenengo unibertsitateen garaia ere bai bada, oso antzinako gauza, baina haizu bai, klaro baietz, hor geografia ematen zan, ikasi beharra zeukaten beraien eremuan aurrera tearalizateko, eta egia da baietz. Eta hoxe, hildo hortatik hasita, bi garai nagusi desberdintzen dira geografian, badia garai asko, baina bi nagusi. Alde batetik garai zarra, zuk esan ez bezala, Egipto, Grezia, India, Txina, gero pixkat aurrerago Roma, hor pentsalari morgoxka bat azaltzen dira. Nagusiena geografiaren aita Eratóstenes da, barkatu, eta horrekin hasiko litzateke pixkat geografiaren bola da. Hortikan aurrea azten da pixkat geografiaren bueltan ikertzen, eta beste bat Estrabon, Plinio Zarra, Ptolomeo, oso ezaguna da. Hau guztik lan asko egin zituzten, idatzizko lan asko, egia da askotako batzuk diela deskribatzaileak, hasiera batean. Baina, behien perfila geografia zaratago zijoa zenez, matematikarekin edo naturalismoarekin zer ikusi ezazkaten gauzak zienez, gauza zientifikoagoak ere egin zituzten. Nire bizitzaren gordailua jarriko nuke. Oien eskema egiterakoan apuntatu, Eratóstenes, Estrabon, Plinio Zarra eta Ptolomeo. Ai, gehiagitxo nitxon berez. Eratóstenes, Estrabon, Plinio Zarra eta Ptolomeo. Hoi ez da sartuko, azten Gai bat kentzekotan hori kendu. Nire bizitzaren armairua.
Eta pixkat aurre egin da, aro modernoan sartuko gineke, erdiaroai salto pixkat ingo diogu, baina bueno, esango zaket, erdiaroan hasten dira lehenengo kartografia lanketak, eta ja aro modernoan garatzen da, espezializatzen da hau guztia. 3 aipatuko ditut, nagusiki direlako nire ustez, eta niri asko gustatzen zizkiten hiru personai. Bai? Alexander von Humboldt, ez dakit ezagutzen dezuten. Ez. Ez. Carl Richter eta Charles Darwin, azkeneko hau suposatzen de baietz. Geografo bezala baino gehiago zian, esan detena, ingurumen zientziarekin lotutako personak, bai? Geografiaz haratakoko lan pilo bat egin zituzten, eta kasu hauetan 3 hauek reperkusio oso handia eduki zuten geografiaren azterketa analitikoan, empirikoan. Hortaz, oso oinarri nagusi, oso importantea da, gainera baita ere garai honetan unibertsitateak zeuken garrantzia pisua oso handia zen. Hortaz, esan genezake, hemen hartzen dula bere momenturik hobena geografiak, bere punturik altuena eta garrantzizkoena. Horren ondoren, 19. mendetik aurrera, 20. mendea gaur egun arte, nik esango nuke goiti bera dijoan gauza bada, ze beste zientzia mota batzuk azaltzen dira, eta pixkat itzala egiten haste zaio geografiari. Beraz, esan dezakegu gaur egun, urrezko aroa pasa genuela, hori Darwin eta Ritter eta Humboldten garaia izango zela, eta orain gainbeheran dagoela geografia? Nik enuke nahiko hori esan. Baina ikusten dut, gainbeheran baino gehiago etzaiola oso serio hartzen. Nola hasi gea, hezkuntza mundua, eta bakarrik hori etortzaigu burua. Pentsatzea bakarrik hezkuntzan ematen den gauza badala. Hortik aurrera bukatu da geografia. Baina badago unibertsitate gradu bat, ikerketa hildo pilo bat, eta administrazioan egon barko lirateke geografoak eta oso gutxi dira. Zergatik, esan detena, beste zientzia batzuk, beste arlo batzuk itzala egin diotelako. Azkenen, kontuatu gargea geografiak garrantzi ikeragarrizko daukala gure lurraldea nola eraikiko dugun erabakitzen, nola antolatu behar deun. Esan deten bezala oso zientzia zeharkakoa da, gai oso desberdinak uztartzen ditu, hortaz gai guzti horiek uztartuta ondorio batzuk ateratzeko espezialistenak esango nuke, ez da hola, jende asko da gai ondorio potoloak atatzeko, baina geografoak dira, perfiloi betetzen dute geografoak. Lurralde antolamenduarekin gure hiriak nola eraiki hiri plangintzan, natura eremuekin, lehen oztak izanek esan du lur mugimenduak, tektonika, euri jasak daudenen lur mugimenduak, landaretza, babesa, ondarea, paisaia, aurreko saioan hitzen genuna, hori dena geografiak ikertzen du. Hortaz, nire ustez garrantzi handiko arloa da. Eta adibidez, administrazioan, adibidez jartzeko lurralde antolamenduarekin lotutako karguetan edo udaletxetako hirigintzako departamentuetan, arkitektoak dira gehienak. Dagoen perfil, lurralde azterketako perfil bakarrenetarikoa izango da geologoa edo biologoa. Geografoak ez dituzten nahi. Ez dakita ez dituztera nahi edo ez diela garrantzia ematen. Eta geografia gradua unibertsitatean da geografia eta lurralde antolakuntza. Espezialistak gara teoria batean bertan jorratzeko. Hortaz, horregatik esan dut dekadentzia hori ez, protagonismo galera hori eukitzen ari dela eta ari dela zokoratzen pixka bat gradu egin ondoren irakaskuntzara norabiatzea. Oso garrantzitsua hezkuntza dudarik gabe. Eta hezkuntzatik ez balin badituzu gauza konpontzen, ez balin badazu oinarri benetan sendotzen, hori ere komentatu nahi nuen, ez dugu inoiz lortuko aurrera begira baita ere perfil horrek indarra ukitzea. Eta hezkuntza lege berriekin ikusten ari da ikastetxe batzuetan geografiak ez duela ez da hautazkorako aukerarik. Badira ikastetxe batzuk nun geografia ez dan ematen. Derrigorrezko bigarren hezkuntzan nahitaezkoa den materia bada, bale? Baina batxillergoan, fuera. Dena bideratzen nahi da ekonomia, enpresa, teknologia, eta zer gertatzen nahi da lurren zientzia eta zientzia humanistiko horren elkarrera egineko ikerketa horri, ikasketa horri. Orduan, galdera erretorikoa bezala da, ez? Ez dakit zuei ze iruditzen zaizuen, igual erantzun dezakezue dut gabe, eta nik uste aberasgarria izango dela zuen iritzia jakitea.
ez zaizu iruditzen garrantzi gehiuki beharko lukela, esan deten bezala, administrazioan, baino guazen zentratzea egian hezkuntzan. Guazen hastea hezkuntzan garrantzia ematen, eta pixkat hortikan aurrea remontatzen egoera. Ez zaizu iruditzen beharrezkoa dela geografia ikasgelan ikastea, ez bakarrik arlo deskriptiboa. Hori esan behar nuen, nik uste dut dela ikastea oso garrantzitsua dela, baina nola ikasi ere, ez? Oso garrantzitsua dela, esaten genuena niri, hori, ibaia, edo mendilerroa, eta horrekin geratu naiz, ez? Eta uste dut askoz gauza gehiago aipatzen ari zinen bezala, ez? Daudela atzetik, eta hoiek benetan ikasteko beste moduren bat, eta ziur zu bezalako irakasle batekin, hori transmititzea azkenean, hor ere, ez, irakasleak sekulako garrantzia dauka, eta nola transmititzen dizkizuten zuri gauzak, eta zeri ematen dion garrantzia, karo, gero azterketan, galdetzen maizkiazu, Espainiako hiriburuak, edo, probintzitakoak, edo eta ibaiak, zeiten dugu, hori ikasi. Bai. Eta beste gauza hoiek, akaso, ordun nola eta zer irakatsi ere uste dut, gero ere hezkuntzan, karo, kurrikuluak betetzearen kontua, zuk esaten zenuena, ez badago batxiergoan, eskola batzuetan ere aukerarik, ez? Bai. Baina nola sartu, karo, nik hezkuntza goiti beraldatuko nuke egia esan, honekin, artearekin, ez, dena beste modu batera. Teorian oaintxe Lomloe lege berria onartu da, eta ikusi da, ez dela ez aldatu. Esan nahi dut, ez dira ia aldaketak egin. Ez dakit zenek agintzen duen hor, zenek erabakitzen duen nola izango dan hezkuntza. Egia da, bakoitzak tiratuko duela bere espezialitatera, hori horrela da, baina kasu honetara egokituta, eta esan dezuna, deskriptiotik aratago askoz dinamikoagoa izan daiteke, bisualagoa, praktikoagoa. Kalera bertara atera. Patiora, ikastolako patiora atera, eta bertan baso txiki bat balin badago, edo erreka bat balin badago, ikustearekin bakarrik eta irakasleak azalduta, eta bertan praktika txiki batzuk egin da, askoz gehiago ikasten da, zuk esan ez bezala, memorizatu dauden ez da gizan bat ibaiak eta nahi bota paper batean. Zenbatek hasi naizela, zenbatek ez ditugu gogoratzen, adibidez, aitarekin, amarekin edo aitxonamonekin mendira joaten zinenean, eta nola kontatzen zizun, begira hemen, eta nola ikasten dezun bertan egonez, ikusiz, ez, usainduz, sentituz, eta ez, hortxe liburua, mapa, eta eta hola, nik gogoratzen dut ikasi nuela hitz bat, igadura. Hori bai, beti gogoratzen dut, igadura, ikasi nuela. Oso hitz garrantzitsua da, gaur egun, dena igatzen, artifizializatzen eta igatzen. Eta igatzen dugun lur hori, itxasora doa, eta berriro sortzerako gu ez geha menengo. Wow. Nahi etorri zei burua, zuri entzuten, behin entzen genuen hemen mimoari buruz, ez? Arte eszenikoetan gertatzen dena mimoarekin. Funtsezkoa da, oinarrizkoa da, denok badakigu oso garrantzitsua dela, baina gero bizi egin da beste disiplinen itzalian, edo ez da baloratzen, edo ez da itzendatzen, edo ez da ikasten gainontzeko bezala arte dramatikoetan, eskoletan, ez nuke esango mimoa eta geografia berdina direla, baina pentsatzen dut ez dela justoa, ez? Horrelako zientzia handi bat, besten menpean bizitzia, ez? Eta neri oso kuriosoa iruditu zait esan duzunean lurralde antolamentuetan, ez? Orain halako garrantzia ematen zaio etorkizuneko hiria, nolakoa nahiko zenuk, ez dakizer, eta gero esan duzuna, arkitektoak? Eta, bestere matera ipatuzu. Ingenierin bat, biologon bat, akitxo. Baina oso teknikoak eta zurrunak iruditzen zaizkin nire akaso, eta hori geografoak ez egotea. Egia da, ez dudala agian sekula pentsatu, zuk esan arte, Bai, hori esan behar nuen, bai, hori aipatu behar nuen nik, ez dela zerbait horrela burua nuena, ez? Ze disiplinatako jendea falta da hemen, baina egia da, aipatu dugun bezala, ez? Eta azken urteetan, eta azken hamarkadetan, ze garrantzia hartu duten klima eta klima aldaketa bezalako gaiek, eta hirigintzak, nik uste dut arazo badaukagula hiriekin, oraintxe kalera begirari nintzen eta kotxeak ikusten, ez? Eta pentsatzen ari nintzen nola sortu ditugun gure herriguneak eta hiriak kotxea sujetu gisa hartuta eta ez pertsonak, eta uste dut horrere geografia kontuan hartzekoa dela, eta orain aipatu duzunez, segulako kanpaina egingo dugu. Noski baietz, geografiarik garrantzia gehiago hemen bertaio.
Bai, dudik gabe, arkitekturak eta guztik kriston garrantzia daukate, azkenen azpiegitura horiek eraiki inberdia, antolatu inberdia, sortu inberdia, geografo batek ez dauka perfil hori, baina geografok bai dauke pentsamendu oso zeharkakoa eta urrutira behitzen, esaten da holistiko, una mirada holistika, abaniko bat bezala, gauza asko hartzen ditu, eta beste gainontzeko espezializateak, dia espezialistak beraien alorrean gauza konkretu batean. Espezialitate desberdinak behar dira gehituta gauzak ondo antolatzeko. Eta ikusita datorren paradigma aldaketa honekin, klima aldaketaren krisiarekin, eta gure hiriak, zuk esan dezun bezala hori nola dauzkagun eraikita aldatu egin behar da. Eta pixkanakakoa izan behar du baita ere, bortitza ezin du izan, ze ziteu gazak ondo egingo. Pixkanakako aldaketa horretan gauza asko hartu behar dira kontutan. Eta batez ere hemen Euskal Herrian nola bizigean eremu oso txikian toki oso gutxi daukagu, malda handiko tokia ditugu, ibaiek presentzia handia daukate. Gauzak pentsamendu onakin inbiar die, eta hortako oinarrian da serio hartzea lan horietan lan egiten duten espezialistei, eta nire ustez, oain sartutan hola hezkuntza mundu honetan, nik uste oso garrantzitsuela hezkuntzatik transmititzen aste hau guztia, eta ea futurei behida, aurrei behida, gauzak aldatu daitezken edo ez. Sempre deixen ferides, pobrets, no ho pot. Printze txikiaren musikaleko La Rosa entzuten ari garenez, nik beste hausnarketa bat botako dizut. Gizu Printze txikiaren, Principito, Le Petit Prince, ipuina edo historia handi horretako pertsonai garrantzitsuenetako bat geografoa dela. Geografoak erakusten diolako printzipe txikiari edertasuna efimeroa dela eta egia guztiak beti konprobatu egin behar direla. Berak erakusten dio, bera ez dela esploratzailea, geografoa dela, baina berak esploratzaileek esaten duten guztia konprobatzen duela. Esploratzaile batek esaten badio, ez dakizet tokitan mendi bat dago, geografoak konprobatu egin behar duela, ze beti egia hainzoin bat iturritatik edan da, egia ziurtatu egin behar dela. Beraz, geografoa da ipuineko pertsonai top bost esango dugu, zekar, eske printzipea bera, arroxa, baina oso garrantzitsua da. Eta liburu garrantzitsu batetik joana, esan nahi Noski. Eta geografok bai dia esploratzaileek neurri baten, azkenen ezagutin behar dute lurraldea, ezagutin behar dute, ezin dute gelditu gauza bakar batekin, urrutira joan behar dute, gauza asko ikusi behar dituzte, eta ondorioztatu, konfirmatu zuk esan dezuna, ezta? Horrela utziko dugu gaurko ikasgaia? Oso ondo negatik. Perfecto. Horrelako irakasleekin bai. Eskerrik asko, Andoni Mateo Euskadera. Eskerrik gaina. Hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Tots hipnotitzats i toca'm, soc tan bonica, tan presumida, que sento de lluny com em Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras
boca se me corta el aire. Te asomaste a la ventana al final del día. En el pecho te brillaba una luz prendida. Ei, iritsi dira? Iritsi dira? Bai, Hemen daude, Bai, hemen daude barkuak. Eta piratak. Eta arrantzaleak, eta marinelak, eta saregileak, eta sukaldariak, eta... Me condena sin guardar reposo. Honda beso y honda muerte la que hay en tu rostro. COVID-19 pandemia mundialaren ondorioz, 2020ko Pasaia Itsas Festivala 2022ko Pasaia Itsas Festivala bilakatu da. 2018ko edizioak Pasaiako badia itsas kulturaz bete zuen. Sekulako ondare balioa zuten 100 itsasontzi tradizionalek urak zeharkatu zituzten, eta beleek Pasaia okupatu zuten. Aldi berean, lehorrean noski, musika, gastronomia, artisautza tailerrak eta divulgazioko ekitaldiak egin zituzten. Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta. Lau egunez, Pasaiako kresalusaina areagotu egin zen. Itsasoari eta bertako jendeari gorazarre egiteko. Itsasoak agintzen baitu herrian. Pasaia portua da. Pasaia estropadak dira. Arrantzaleak, untziolak, saregileak. Pasaia itsasoarekiko pasioa da. Qué hermoso era tu pecho, una blanca luna. No lo curas la camisa, solo lo importuna. Gaur hasiko da 2022ko Pasaia Itsas Festivala, eta 160 ontzi tradizional baino gehiago bilduko dira badian. Izenak jakin nahi dituzue? Maritxe, La Recouvrance, Standard, Ostertzle, Silla, Mater, Rig Andersen... Mai, oiana, ze izan jarriko zeniek ezuek belaontziei, ez? Belaontzi bat edukiko bazen dute? Ba, etorri zai burura baten alkantur. Zeren... Alkantur? Ez dakit ez da, baino txikitan margotu nuen, igual 6 urtekin nuen, margotu nuen pirata itxasontzi txiki bat, eta jarri nuen alkantur. Ara? Ez dakit nundik zer dan, edo igual ez dauka zentzurik, baino etorri zait izen hori burura, eta alkantur izendatuko nioke. Ba... Izena oso polita, bai? Eta nik ez dut gutxi etxi nahi, baina gizu zeren izen hartzen diodan alkanturri. Hemen Euskal Herritik autobus batean sartu eta erretiratuak Alakantera eramaten dituen Tur turistiko. tur turistikoarena. Baina barko pirata batera aldatuko zen. Eta zuko jana? bai esan ez dut sekula pentsatu. Gauza hauek pentsatu eta eduki behar dira, adibidez, Bai. txakur bat edukiko bazenu, ze izen jarriko zenioke. Edo, Itxasontzi bat izango... belauntzi bat, Bai, barkutxo bat. Zaizu zer bururatzen? Ez. A ber, nik uste dut izenak izan behar duela motza, Mhm. pentsatzen dute, ez dakit, nik ez dut barkurik. Gainera beti esaten dut, norberak barku bat edukitza baina asko zobea dela inguruan lagun bat edukitza barku duna. Ze, Zalantzia gabe. noski barkuak, Gero mantendu bai, hor kudeak eta ez da erraxa. Baina uste dut, barku bati izena jartzeko, Begira, banik motza. motz. Motz, oi! Eta txiki edo handia izango zen. Bai, zugarri. Ez dakit, baina urrezkoa. Oi, ze bonita. Gogorki loturik gaude Gizonak badu ingurulatz bat menperatzeko premia Burruka hortan bizi da eta hori du bere egia Ekinta ekin bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu Bakizu ze izan jarriko nuke nik. Zein? Nik Kontxita eta Marimi. Izena jarriko nioke barkoari. Gure ostiraletako amona jakintxoen omenez. Kontxita eta Marimi urak zeharkatzen, beraiek bezala beti alde batetik bestera ibiltzen dira eta.
Baina Alkantur, Motz eta Kontxita eta Marimi ez dira Pasaian egongo. Ez dira badiara gerturatuko, agian beste urte batean, jaialdia arrakastatxoa balin bada eta ziur nago izango dela, errepikatu egingo dute, eta egunen batean han agertuko gara gure barkutxoekin. Agian paperezko barkutxoak izan daitezke. Ezaren gudaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. Baina esan bezala, 160tik gora egongo dira, beraz, batzuk orkestuko ditugu. Ondo iruditzen zaizue? Bai, primeran, ni hasiko naiz. Bai. Oosterschelde. Oi? Ekialdeko eskalda, esan nahi du. Holandako hiru zutoineko goleta da. Guztira 50 metro neurtzen duena. 1918an eraiki zuten Holandan eta Alemaniako banderapean nabigatzen du. Belauntziko itsas eraikuntzaren adierazlea da. 100 tona salgai eraman alizateko sortua da. Adreiluak, egurra, bananak, patatak. 1988an, itsasontzia erosi eta jatorrizko erara zahar berritu zuten. Zahar berritze planak ikerketa historikoei eta eraldatu aurretik ontzian nabigatu zuen azken kapitain alemaniarren lankidetzari esker gauzatu zituzten. Sortu ginenen borberetik, sortuko dira besteak, burruka hortan iraungo dute. Nik beste bat, aurkeztuko dizuet. La Recouvrance, Frantziatik dator, eta 19. mendeko barku militar baten erreplika bat da. Hau ez da benetazkoa. Beltzez, berdez eta urre kolore jantzia, 2 mastako itsasontzionek urak azkar zeharkatzen ditu. 230 metro karratuko azalera beladunari esker. Akizue zertarako erabiltzen zuten? Nola oso azkarra zen, hasiera batean, presazko mezuak edo gutunak helarazteko erabiltzen zuten. Agian bigarren kafeko postaleiaketako postalak dakartza barko horrek. Esku jasoko dute sendota prestu, beren bizitzen edergai, beren bizitzen... Eta azalduko dizuegun azkena, La Marite. 100 urtetik gorako goleta honek 54 eta 0,9 metroko luzera du. Horrez gain 13 bela eta 3 masta ditu. Guztira 650 metro inguru. Izugarria. Historioz betetako egurrezko belaontzia da. 1923an Fekampen Normandian eraikitakoa. Frantziako itsasondareko pieza garrantzitsu hau bakailu ontzi gisa eraiki zen hasieran eta hoiz egin zuen Ternuako bankuetan 1924an lehen aldiz 24 pertsonez osatutako tripulazioarekin. Loka barko handia eta 24 pertsona berrek? Jo. Tamakaiuz beteko hartzi. Esan bezala, 160 barku ikusi ere izango ditugu, baita txiki-txikitxoak ere, esaten den bezala, tamainak ez du ajola. Hortxe dauzkago adibidez, Bitori izeneko kanoa bat, Catalina izeneko guzia motako barku bat, Gema izeneko batela, Miriam izeneko belaontzi latinoa. Danak emakumezko izenak. Akaso arrantzaleek emazten falta sumatuko zuten eta... Bueno, edo superstizio kontua. Tradizioz itsasontziek emakume izena eraman izan dute, eta mitologia izan daiteke arrazoietako bat. Greziarrek eta erromatarrek, baita Mediterraneoa populatu zuten beste aintzinako zibilizazioak ere, jainkosen eta beste izaki mitologiko batzuen izenak aukeratzen zituzten, itsasontziak izendatzeko. Adibidez dakit Afrodita. Gustatzen zait izen hori barku bat entzat, Ametsa bizalen krustazioak, izarrak harriak ondartu irriak, lamian soak, portu baten bila. Baina denboraren poderioz, mendeak igaro ala, mitologiak munduan menderatzen duten erlijio monoteista handiei bide eman zien, adibidez kristautasuna, judasuna edo islamismoa. Eta ondorioz, emakume jainkosa eta izaki mitologiko horien gurtza ia desagertu egin zen. Baina zenbait teorien arabera, ontziei emakume izena jartzeko itura zabaltzen jarraitu zen, naiz eta izen horiek ez zuten izaera mitologikorik. Aranon bihurtu gean Titanik, Trizoz mendi,
elkarri begira, erraldoi geldi. Hor dauzkago adibidez Euskal Herrian eraikitako Nao Victoria, edo Queen Elizabeth izeneko kruzero handi horiek, metroko luzera dutenak, baina tira, mitologiaren historiotxi hori bai, polita da, nahiko polita da, baina ez dakit guztiz egia ote den. Nik entzuna dut, emakume bat tripulazioko kide izatea iragarpen txartzat jotzen zutela. Ontzia, kontrola ezina, bilakatzen zelako. Eta beraz, kapitainek emakume izenak aukeratzen zituzten nabigatzen ari ziren itsasontzirako emakumen ikurren bat izateko sikiera bat. Hori gaur egun ere politikariak askoten egiten dute, edo erakundeetan, lantaldeetan, iragarkian emakume bat jarriko dugu, baina gero zuzendaritza taldean bat bera ere ez. Horrelako zerbait zen, kanpaina marketingian utxa. Eta oan Eskerrak leku batzuetan behintzat gauzak pixkanaka aldatzen ari diren, eta itsas festivalean emakumeen presentzia egongo da noski baietz. Bereziki lurrean antolatu dituzten dantza eta musika emanaldietan. Izan ere, itsas festivala Euskadiko itsasontzi tradizionalen topaketa da. Neurri handi batean, itsasoa protagonista duen ikuspuntua eskaintzen duen ikuskizuna da. Hala ere, Pasaia itsas festivala haratago doa, eta kultur, gastronomia eta musika jarduera eskaintza zabala eskaini nahi digute. Iausten instantak irubi bat itxasorat biaretzi ezer hortzeari utzi. Gaur guk bigarren kafea amaitu bezain pronto, 6 ze nik badakit antolakuntzan esan dutela ez lehenago ezin da, ze bigarren kafea dago eta zuzenean ari dira eta ez dugu saio hori zabalduko. Beraz, arratsaldeko 6etan itsasontzien sarrera eta Pasaia itsas festivalaren hasiera izango da. Arratsaldean zehar hasiko dira badian sartzen parte hartuko duten ontziak. Musika, dantza eta kainoiekin emango diete ongi etorria. Baina lagun maiteak zein da gaurko plana? Gaurko plana, atxaleko 8etan, Oreka Teixa eta Tiegi Bizkari. Oreka Teixa bandak eta Tiegi Bizkari abeslariak eskainiko dute itsas jaialdiko lehen kontzertua. Bertako erritmoak eta egurrezko eta harrizko txalapartak ahotsarekin eta perkusioarekin astuko dituzte. Eta 9:00 Pao Barreto, kolombiar abeslariekin itxiko dugu itsas jaialdiaren lehen eguna. Karibeko erritmoak dantzatuz eta estilo askotako kontzertuaz gozatuz. Cumbia, soul, funk, swing. Eta Lindy Hop? Agian, Agian. Eta ostiralean, ze agian gaur, arratsaldeko 5 dira, 6etarako, ezingo duzu Pasaira iritsi, lasai. Bihar ostirala kontzertuz beteriko eguna izango da. Deine, Mugan, Feten, Kaixo, Lamiak, edo Lier adibidez. Eta larun batean aldiz, Rambling Lips, Arima Soul, Fundación Toni Manero. Baina noski esan bezala, hau barku ezaratago doa, eta musika ezaratago doa, beraz, tailerrak, dantzak, Victor Hugoren Miserableen emanaldia, denetarik topatuko duzue. Baita jateko eta edatekoa ere, ze garagardo propioa egin dute. Bereziki jaialdirako sortutako garagardo bat, mala gizonak egin du. Itsas festivalerako eta Albaola izena jarri diote. Neguko keiaren antzera Albaola ipa bat da, indian paleale bat. Gardena oso arina eta freskoagoan. Hori kontatu digute behintzat, ze oraindik ez dugu dastatu.
Iragazi eta pasteurizatu gabe eta bere heltze denbora errespetatuz, 5,5 graduko alkohol graduazioa du. Beraz, beste zerbait behar duzue? Barkuak, musika, algarak, garagardoa... Larre berdeak etxe zuriteilak horriak, jendarme autoak bidean, bai ondizet panopetik. Jendia familia erretratuetan bezala, larritasuneraino perfumaturiko harima erakutsiz doia mezetara. Inork ere ez du dena ohitura, dena errua, dena barkamena. Eta bereziki interesgarria izango da oraindik ikusi ez balin baduzue, igandean eskainiko duten dokumentala, Aita Mari dokumentala. Horrez gain mai ingurua egingo dute, bertan izango dira Amets Artzaiuz, Isa Egiguren, Patricia Ponce, Gerardo Carrere eta Abdulaye Ser. Martin Larralde honelako egun batez hiltzen galeretan. Eta bakizu igandea 29, arratsaldeko 4 zer egongo den. Hau agian Andoni Mateosen intereseko izango da. Arantzadiren eskutik astronomia tailerra. Baina bueno, 6 eta 12 urte bitarteko aurrentzat, Zikin batela esan naiz. Pinta derra dauka, tailer hori aterki bat eraman behar dela, eta ez? Bai, itxura oso dauka, ea norbait bidaltzen dugun, bigarren kafezale bat, kafeinairik gabeko kafezale bat, noski 6 eta 12 urte bitartean, eta ea kontatzen dugun, gu beste ekintzetara animatuko gara. Baina gehiago jakin nahi balin baduzue, pasaiaitsasfestivala.org webgunean informazio guztia topatuko duzue. Beraz, animatu zaitezte, askotan esaten dugu gure herria, Euskal Herria itsasoari begira sortutako eta itsasoari begira hazitako herria dela, beraz, joan Pasaiara, 160 barku baino gehiago. Eta esan bezala, ea piratak topatzen dituzuen, niri beldurra manten diate, baina agian zuei ez. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Berrogeita 17 urte gaur Antonio Carmonak. Ketama Espainian agitzezagun egintzen taldeko abeslari nagusia da. Flamenko berriaren ordezkari onenetakoa. Flamenkoa bertze estilo batzuekin fusionatzeko erakutsitako trebeziagatik. Granadan jaio zen Antonio Carmona eta familiatik datorkio musikarekiko lotura, flamenkoarekiko lotura. Abitxuela Zarraren birbiloba, Jose Carmonaren biloba, Juan Abitxuela gitarrista flamenkoaren semea eta Pepe Abitxuela gitarjolearen iloba delako. Eta bera bakarrik ez, anaiek ere jakina jaso zuten erentzia hori. Eta horrela osatuzun Juan Jose Carmona anaiarekin eta Jose Miguel Carmona lengusuarekin batera, Ketama. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa.
gure webgunean eta podcast plataformetan. Diu que ha anat fent el seu aire, que ha fet vida en 1000 ciutats, que ha dormit en llocs que feien feredat. Baina itxasoari beldur badiozue, beste mota bateko planak ere baditugu, badakizu, ostegunero Oian Amaritoren agenbek zerrendatxoa osatzen duela, eta hementxe aipatzen ditugula astebururako proposamen ugari. Gaur baduzkago? Bai, jakina. Ze ikasle ona den, eske bai. Ibaiekin ez, baina olakoekin bai. Hasiko gara, ostiraleko proposamen batzuekin, esan beti hauek proposamen batzu direla, beste asko ere egongo direla, Baina, bueno. Eta ez zaituztegu derrigortzen, Ez, jakina. Ez. Bihar album ikusteko aukera izango duzue. Bale, bai, derrigortzen zaituztet. Album ikusi egin behar duzue. Bai, nik uste dut joaten den edo zeinek primeran pasatuko duela. Eta kutsiatu egiten dute beraiek holtza gainean duten energia, Intzak eta Mikelek duten energia hori. Eta Galdakaoko Torrezabal kulturgunean. Izango dira arratsaleko 8:00. Beste proposamen bat, Winona eta Grace. Hauek Elorrioko Arriola antzokian izango dira 8:00. Eta aktoreak Ainhoa Artetxe eta Graziela Doniz dira. Eta aktore izan nahi duten bi neska dira, parranda baten ostean, zinema edo antzerki zuzendari beten etxean esnatuko dira, eta hortxe, beraien zalantzak, ez dute asko gogoratzen, aktore izan nahi ote dutenez, eta sinopsian bertan esaldi bat badago Marilynek esaten zuena, amestea, edo aktore izatearekin amestea, izatea baino, askoz ere emozionanteagoa dela, esaten omen zuen. Ze polilla. Akigu Winona eta Grace izenak zein egiten dieten referentzia? Nik ez. Ui, baina norbaitek bai. Iruditu zait, sekretua zela, edo horrela. Ez, baina pentsatzen dut, pentsatu inbarko luke bakoitza zein izan ote daitekeen. Baina niri bi izen etorri zaizkit. Bai, horregatik, baina nik baina hien ez dira noriek, bale. Baina zeinegan pentsatu zuzu. Ez. Bale. Hanka sartuko dut akaso. Azuri? Bigarren kafean ez dagoen kasartzerik, aukera hori ez da existitzen. Té molt clar que aquí no hagués estat feliç, però reconeix que això de... Niri Winona Ryder eta Grace Kelly. Bai. Besar-nos és marxar amb molt poc estil. Pentsatuen dut ziurtasunez jakiteko ikusi egin marko dugula lana. Begira, Elorrioko Arriola antzokian 8:00. Hoixe. Beste emanaldi bat, kopaz kopa, kasu honetan lehen Albaola Garagardo aipatu gu, hemen ardoaren inguruan, ibiliko dira kopaz kopa, Getxoko musike barrin eskainiko dute emanaldi hau. Biba Boi, Dario Fo eta Franka Arrame akorduan, hauek Iruñako Sanduzelaiko Zibiboxean egongo dira arratsaleko 7:00. Irakurketa dramatizatu bat egingo dute Mikel Martinezek eta Irati Agirre Azkuenagak, eta Dario Fo eta Franka Arrameren testu ezberdinak antzeztu edo interpretatuko dituzte beraien testuak, eta denok ezagutzen ditugu, akaso gehiago ezagutzen dugu Dario Fo, baino emanaldi honetan biak ondo ezagutzeko aukera izango dugu. Però que té llits de sobres. Diu que un dia hi hem d'anar. Gurean izan zen, semea, Jabato, eta nire semea pixka bat motelago dabil soilik, Sopelako Kurtzio kulturetxean eskainiko dute atxaldeko 8:00. Aldarri bat bertsoz, proposamen interesgarri hau, Goiurik asko maite duena. Bai, ni ikustera joan nintzen, hemen Tolosako Topika aretoan, eta gomendagarria oso. Altzoko Batzarre Muño kulturgunean izango dira 7:00. Esnatu naiz, Andoni Mutiloak bere estreinaldia izan zuen Poltsiko antzerkian Lanberriarekin, baina berriz ere Esnatu naizekin emanaldia dauzka, eta Zizur Nagusiko kulturetxean izango da gaueko 9:00. Antion Telleria berriz nekatutakekin Donostiako Dokan gaueko 9:00. Hau, nekatutak ez, hau neka ezina da. Behin eta berriz. Leku guztietan, bakarrizketak eskaintzen. Bai. Gainera badakit, ze
hau ikustera joan nintzen, hasieran berak ere txista egiten duela, zenbat aldiz eitu dioten, eta zenbat bakarrizketa eskaintzen ari den. Que son finas como arena, que sin intención, sin mala intención. Beste proposamen bat, Andre Zaharraren manifestua. Arrasateko Amaia Antzokian izango dira Iraia Elias eta Idoia atxaldeko 7:00. Gure zirkua, joan den astean esan genuen Durangotik alde egingo zutela, uste dut igandean, eta orain Amurriora iritsi dira, eta kainaren 5 arte bertan izango dira. Basotik itsasora, hau Andoaingo Bastero eskiniko da 7:00, eta elkartasun eta arte proiektu bada, nasketa bada, dokumental badago, lehendabizi, eta ondoren ikuskizuna. Eta pixka bat elkartasunaren inguruan, errefuxiatuekiko dugun harreman horren inguruan arituko da. Eta pixka bat egingo duena da, Gerra Zibilean Estatu Espainiarretik alde egin behar izan zuten errepublikar asko aipatuko dira edo hoien inguruan, eta aldi berean gaur egun itsasoa zeharkatzen duten errefuxiatu hoiek guztiak ere denak pixkat harremanduko du. Dantzaz konpainiaren lan bat da eta koreografia Josu Mujikak egin du. Arratsaldeko 7:00 Andoaingo Basteron. Hoxe, bai. Oso ordu ona iruditzen zait. Arratsaldeko 7:00 ez duzu zalantzarik egiten, afalduz ere egiten da. Ostean. Ondoren, bai. Bai. Ze gero ordu batzuen arabera batzutan pentsatzen duzu, afalduta joan behar dugu edo gero afaldu behar dugu. Ze afaria beti pentsatu behar da, Bai. Lehen esan dugu Bigarren kafean pertsona guztiak onartzen ditugula, baino ez. Salbuespen bat egin behar dut. Bai? Afaldu denbora galdu, esan duten pertsonak. Hori pentsatzen nintzen esaldia. Bai. Ez ditut onartzen nik Bigarren kafean. Niri ere zai denbora galtze bat iruditzen alderantziz. Denbora galdu ez, horixe. Ez. Eta ostiralerako azken plana. Bai, dantza hau ere. La muerte y la doncella. Iruñako Gaiarre Antzokian izango da 8:00, eta Valentziako Kultura Institutuak sortu duen obra bada. Schuberten obra batean oinarritzen da, eta bizitza eta heriotza ditu ardatz, eta batetik bestera egiten dugun bidaia edo bide hori. Larumateko proposamen batzuk. Perfecto. Eresia lurra harin bekizu ama, ondarrun egongo dira, eta ordutegiarekin lan honekin beti arazoa ditut, eta ondarrun saiatu naiz ere webgunean aurkitzen, baina zuk akaso goiurititar aurkituko duzu. Tarara Ika Teatroaren obra hau, Igorreko Lasarte aretoan eskainiko dute 8:00. Kale Gorrian, Kale Fest hasiko da, eta ekitaldi jaialdi honen barnean, Euskarazko kale arteen jaialdia da, Getxoko Kasino Plazan emango dute Kale Gorrian ikuskizuna, eguerdiko ordu batean. Eta etxegabetzeen gaiari buruz egin du lana Barsanti Antzerki konpainiak, eta, Marino eta Begoña senarremazte batzu dira, jubilatuak, eta bere etxebizitzatik bota egin behar dituzte, segizio judizial baten zain daude. Orduan, pixka bat gai hori, guztiok ezagutzen duguna, eta zoritxarrez, etxe askotan bizi izan dutena, horren inguruko lan bat egingo dute. Zein interesgarria. Bai. Eta beste proposamen bat ezberdina, hau, akaso honek ez dakit umore izango duen, baina 5 minutuk ziur baduela. Leaburuko Txarama Kulturetxean 6:30 eskainiko dute, Andoni Agirre Gomez Korta, eta Itziar Urreta Bizkaiak. Eta hau zen bikote bat, justu haurdunaldi proba egin duena, ama izateko presnagoez, aita izateko, zegertatuko da, eta hor sortzen diren galdera hoie, baina ziur, umore tokiarekin. Ziur. Miarritzeko Malanden baleta, joan den astean Donostian aritu zen, eta kasu honetan Basauriko Sozial Antzokian egongo da 8:00, Mozart Adeu eta Siren pieza eskaintzen. Ulises cruzó el mismo mar en la odisea de nuestro siglo. Eta azken dantza proposamenak, Otro virtuosismo posible, Bilboko La Fundizionen 7:00, eta bertan Anika Panito, italiarrak sortu du dantza ikuskizun bat, baina ez da ziur aski ikuskizun hutsa izango.
nasketa bat izango du, ikuslea gonbidatu nahi du esperientzia bat bizitzera, mugimenduan akaso jarriko ditu, nik uste dut ikuskizuna baino zerbait gehiago izango dela. Eta lehen aipatu dugun Pasaiako Itsas Festivalaren barnean, Kresala dantzataldeak, Amoria eta Dolore, Elkano lehen mundu bira lana eskainiko du Juan Berasategin atxaldeko 7:00. Eta igandea, hoixe, lubaki lainotxua, ikusteko aukera izango dugu, Erandioko Jose Murueta kulturretxean 7:00. Gisel, dantza, Donostiako kursalean ordu berean 7:00. Eta dantza konpainia nazionalak sortu du. Gisel obra famatua da guztiontzat, eta bertsio bat izango da oraingoan, Joaki de Luz koreografoak sortu duena. Eta denetarik izango du boleroak egongo dira, eta baita Bekerren olerkiak ere. Errimak Bioinetan, Ati konpainiarena, Berrobin, 7:00, bertsoa eta dantza nahasten dituen. Lan hau eta estreinaldi bat, Abundantz, Donostiako Gaztezenan, egian bertan. Arratsaleko 7:30 hemen izan genituen, Osa eta Mujika, eta kasu honetan ez da jaiotz osa bakarrik egongo holtzan, 5 dantzari izango dira bertan arituko direnak, eta pasio eta desioaren inguruan arituko dira. Baina ez hori bakarrik, beraiei ere gustatzen zaie gizarte gaiak lantzea, beraien lanetan, eta hoiek ere aipatuko dituzte. Ziur estreinaldi ona izango dela edo, eta beraien estilo propio hori mantentzen jarraituko dutela. Eta beste proposamen bat, Hasta el infinito y más allá. Hau ere Bilboko La Fundizionen, 7:00, larumatean emanaldi bat egongo da beste gauza batena eta igandean hau. Ian Garzidek sortu du, eta berak ere dantzatzen du pieza hau, eta gizakiak heriotzarekin duen harremanari buruz hitz egingo du. Eta askotan bizitzan markatzen edo hortxe geratzen zaizkigun bizipen hoiei buruz. Eta Mai, eszena kalera... Gaur hasten da, irailaren 25 arte, eszena kalera programa, usteuz, 60 piko ikuskizuna, 22 euskal konpainia, beraz, kalen ere aukera dagoan, zerka ikusteko. Ondo entzun duzu, irailera arte. Bai. Ziklo osoa, 3 hilabetikoa. Porque ya estoy llegando, lo que intento explicar es que ya estoy llegando. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Duerme en la retina. Dicen que hay ciudades que desprenden dopamina. Dicen que la luna brilla como nunca si la miras desde calles donde bailas con la tuna. Dicen que es coqueta. Garazi López de Armentia, Gasteiz, dantzari eta koreografoa. Dantza ikasketak Bartzelonako Company and Company eskolan burutu zituen. Dantza klasiko, garaikide eta modernoko eskolak jasoz. Baita kantu eta interpretaziokoak ere. Beti jarraitu du bere formakuntzarekin, eta antzerki fisiko eta butoan ere asko sakondu du. Pasan horas invitando a la más guapa. Llueve con encanto, llueve por pereza y vamos conquistando. Moreno Bernardi italiarrarekin lan egiten hasi zen 2008 urtean, eta Krea bekari esker Alexe aritu da bere hainbat produkziotan.
Horrez gain, urtetan Frantziako Obra Theatre konpainiarekin antzezpen lanetan aritu da. Lleno de otros pueblos, dicen que no hay nada más bonito que vivir en Santiago. 2011 garren urtean Gasteizera bueltatza erabaki zuen, eta dantza eta interpretazio irakasle hasi zen lanean. Horrela hainbat talderentzat egin ditu interprete lanak, eta baita 2012 garren urtean Parasit konpainia sortu ere. Besteak beste, konpainia hauekin aritu da dantzan. Porpol, aipaturiko Parasit kolektiboa, Nui dantza, Dos kolektiboa, horrela hainbat lanetan ikusi ahal izan dugu. Bizi, Usteak ustel, Itzulera, El fin de las cosas, Aritz Lopezekin batera, Gorpuztu, Max sarietarako hautagai izatera eraman zuena, edota Ladies on Fight. Y es más elegante incluso que la moraleja. Dicen que hay terrazas llenas de estudiantes. Interprete izateaz gain, koreografia ezberdinak ere sortu ditu, eta egun, dantza eskolak ematen diardu Gasteiz, naiz beste hainbat tokitan, Bartzelonan edota Frantzian. Halaber, bere neba Unai López de Armentiarekin, 2013an eratutako Baratza aretoaren sortzaile eta zuzendarietako bat da. Gasteizko arte eszeniko garaikideen zentroa. Vi llorar de rabia, vi llorar de pena. Honetaz guztiaz gain, beti dabil mugimenduaren inguruan ikertzen. Berak dioen bezala, ezinbestekoa da artean ere ikertzea, bai artearentzat eta baita gizartearentzat ere. Holtza gainean lan ezberdinetan goza dezakegu berarekin, eta gaurkoan berarekin hitz egiteko tartea izango dugu hemen. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Garazi López de Armentia Olabe. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Lehenengo galdera nik egingo dizut. Gero Oianak sakonduko du, baina bai, lehenengo galdera betikoa. Kafea gustoko du Garazi López de Armentiak? Gustoko bai, baina ez naiz oso kafezalea. A ber, barkatu, entzuten naiz, gero. Segundo. Igual kendu behar dut hau. Lasai, listo. Orain konponduta. Vale, primeran. Eske, bai, asko urduritzen hau. Eta jakin behar dut noiz hartu, beti ezin dut. Uste dut erantzun hau askotan errepikatzen dela arte eszenikoen gonbidatuekin, dantzari, aktoreekin, askotan gertatzen da, kafea bai, baino tamainan. Oianak aldiz ez? Nik ez dut hartzen. Ez. Lasai, baina ez esan horrela triste, Ez dauka konpexurik ez. Eta listo. Bueno, orain hasi naiteke, ez dago, Juri? Noski. Begira, Garazi, nik jakin nahiko nuke, nik aipatu dut Bartzelonan aritu zinela konpani eskolan ikasten, baina jakin nahiko nuke aurretik nola piztu zitzaizun dantzarako gogoa, edo nola hasi zinen dantzan? Ez dakit oso ondo, ni egiten nuen gimnasia ritmikoa txikitan, eskolarra, ez kompetizio, goiko kompetizioak ez da ezer. Eta nire irakasleak, montatu zuten dantza talde bat. Eta horra aritu nintzen, ez genuen ere ez teknika eta ikasten, baina, zerbait piztu zitzaidan, eta 19 urtekin esan nuen, noa probatzera, hau den gustatzen zaidana, horrela izan zen, ez zen oso zerbait oso atzetik datorrena, ez ezer. Izan zen, bota eta asmatu. Hori esan barrezun probatu eta gustoko izan zenuen, ez da? Bai, ez bakarri gustoko. Orain ezin izango nuke ulertu nire bizitza dantzari gabe. Bai. Hay 100 tornes a la vida, escoltante respirar, que en caldrien 10.000 segles. Esan duzu ezingo zenukela ulertu zure bizitza dantzari gabe. Zer da dantzak ematen dizuna?
lanbide izateaz gain ziur aski gauza asko. Bai, ematen dizkidana da erramenta pilo bat bizitzari aurre egiteko eta ikasteko. Gehiena lehenengo gorputzean ikusten dut eta gero ja beste esparru guztietara edatzen da. Baina lehenengo gorputzean eta mugitzerakoan eta hor da ulertzen dudanean gauzak. Elkarrizketarekin jarratu aurretik, Oiana, Jon Lizek topatu du Lurra Arin Bekizu amaren ordutegia. Beraz, aipatu egingo dugu bazpare, Jon Lizi bere lana eskertzagatik bereziki. Izango da maiatzaren 28an, arratsaldeko 7:00. Eskerrik asko gure entzule, eguneko entzule kutxunari. Bueno ez, denak zarete entzule kutxuna. Alguns pensen que se'ns cola l'experiència entre les mans i els diria tinc la sort. Aipatu dut zure biografian, Moreno Bernardi italiarrarekin urtetan aritu zinela lanean eta lan ezberdinetan parte hartu zenuela. Nola gogoratzen dituzu hasierako akaso garaiaiek? Bueno, Moreno, bihotzean dakat da nire maisua, horrela, hitz handikin. Eta ni bukatu nituenean ikasketak, hor egiten zituenean tailerrak eta ara joaten nintzen. Eta horrelako egun batez esan zidan, ea bere hurrengo piezan egon nahi nintzen. Eta, niretzako izan zen ikaragarria. Eta gero izan nuen sortea berarekin egoteko bakarrik, egon nintzen berarekin beste 2 edo 3 urtez, eta ensaiatzen egunero berarekin. Eta Morenoke eman zidana da dantzarekiko ikuspuntu berezi bat, eskolan erakatzi ez zidatena, ez? Eta gaur egun erabiltzen dudana. Ez da ikuspuntuain teknikaren aldekoa edo bai da edertasunaren aldekoa, baina da gehiago como artisau lan horren hori piztu zidan, ez? Artisau lana eta hor lanean egotea eta maitasun handiz gogoratzen dut. Eta ere desio batekin noizbait berriro bueltatu ahal izatea berarekin gauzak egitera. Izan ere, barkatu. Beste egunean amets egin nuen. Berarekin berriro nengoela, bai. Begira, ametxe hori. Bai, nor daki. Aipatu duzula, zuk ikasketak, jaso zenituen ikasketa horietan ez, oso teknikoak zirela eta berak beste ikuspuntu bat eskaini zizula. Uste duzu oraindik ere dantza ikasketetan badagoela hori teknikotik gehiegi jotea edo aldatzen ari dira gauzak eta beste ikuspuntu batzuk, beste sortzeko modu batzuk ere irakasten dira edo? Nik uste dagoela denetarik. Oraindik oso teknikan eta esait gaizki ere iruditzen, Batzutan hortikan pasatu behar da. Gorputzaren lan zehatzetik eta konkretutik eta hor hasten dira irekitzen ateak. Lanketa hori ez baldin baduzu gorputzean, batzutan, azkenean erramintak dira. Eta ematen dizute gerora, ez izatea aukera guztiak izatea, ez? Karta guztiak barajan. Eta, izan daiteke aukera bat, baina ere oso niretzako, bakarri da nire iritzia, arriskutsua izan daitekela ere. Hor gelditzea, ez? Azkenean komunikazioan gaude. Eta teknika berez ez du komunikatzen. Teknikak ematen dizu, hori erramintak gero zure komunikazioan baliabide gehiago izateko. Italian aritu zinen, eta 2012an Gasteizen zinela, barkatu.
Bai, italianez. Bai, esan dut italiarra delako Moreno, eta gero esan dut, gaizkiari naiz. Bueno, eta bueltatu zinenen Euskal Herrira, 2012an sortu zenuten Parasit kolektiboa. Ta okerrez banabil, David Alkorta argazki edo irudi argi diseinatzailea ere proiektu horretan zegoen, ezta? Segure hemendik 2 aste barru gurean izango dugu, bai? Eta bitxia irudi zitzaidan ikustea, zuen arteko konexio bat zegoela. Parasit sortu zenuten, nolatan edo ze behar zenuten disiplina ezberdinetako jendea elkartu eta kolektibo hori sortzeko? Bueno, ni etorri nintzenean, nire neba eta nire koñata hemen zeuden. Eta aipatzen ditut, beraiek hemen egotea izan zen niretzako oso, erabaki hori hartzeko fundamentuzkoa. Eta orduan, beraiek datoz antzerki fisikotik, eta aurrek urtetan ja ni hasia nintzen joaten Obrana ziater, daukatela espazio bat, hor Frantzialdean, eta hasi nintzen beraiekin lanean bertan. Eta ikusi genuen, izan zen horrelako aurkikuntza inkreible bat nire nebarekin, nola hor espazioan, ari ginela, oso ondo ulertzen ginela. Eta espaldidanik urrun geundenez, ez ginelako elkarrekin bizi, izan zen oso polita, berriro aurkitzea horrela. Eta orduan beraiek hemen zeuden. Así que etorri nintzen, baina ja zerbaitekin hemen. Orduan, hasi ginen gure gauzak egiten beraiekin, eta atera zen, nola zen, deialdi bat, ez duko gogoratzen izena. Atera zen deialdi bat, eta David Alkorta ni orduan zen nengoen etorri eta taen hasi nintzen klaseak ematen. Eta hor zegoen David ere, bere gurasoak eramaten dutelako tae, eta esan zidan aizu begira zer atera den. Aurkeztuko gara, eta ni besteak deitu nituen, unai, Jana? Ze, apuntatuko gara, eta horrela sortu zen Parasit. Gaur egun, pieza hori egiteko, hautsa. Gaur egun, David Alkorta ez dago Parasit barruan, gero jarraitu genuen Guirurok, eta gero sartu zen Marina Suarez ere, baina hor daukagu konexio puntu hori. Gero jarraituko dut zure anaia ere aipatuko dugulako, baina pixka bat nahiko nuke lehen Moreno aipatu dudan bezala, uste dut Eva Guerrerok zure bizitzan ere, garrantzia duen norbait da Eva Guerrero, ez? Berarekin lan ezberdinetan parte hartu duzu, eta hoietako bat gorpuztu. Nik uste dut hor ikusi zintu dala lehen da bizikoz dantzan, eta justu izan zen Pasaian, Antxon, skate park batean, bai. Hor kaleko pieza intzenun, eta horretzen eukaten musika zuzenean, hor musika bozgora jutatik entzuten. Eta ni egia da, ni izugarri gustatu zitzea dela pieza, eta zure lana, esan beharra daukat. Eta musika ere, gogoratzen dut oso ederra dela. Jakin nahiko nuke nola sortu zen gorpuztu? Hori, Ebarekin hasi nintzen aurreko pieza batean, El fin de las cosas, apeatu zula, aritzekin nengoela. Eta gero sartu ginen honetan, ja hasi ginen Eba eta biok bakarrik. Eba proposatu zidan hartzea erlijio mundutik datozen mugimenduak hartzea, eta horrekin hastea arakatzen pixka bat, eta oso prozesu polita izan zen, oso gozagarria. Egon ginen gehien bat garaionen, gainera espazio ederra dela, eta uste piezari asko eman diola ere. Eta atzera egin behar dut, gauza hauek kostatzen zaizkit, baina gogoratzen dut Eba ekartzen zituen proposamenak.
Eta adibidez bat zen fustigatzearena, ez? Kolpeka, aztea gorputzari. Eta horregotin ginen. Pues, orduak hori saiatzen eta abersera ateratzen zen. Eta zerbait ikusten zuenean gustatzen zitaia, pues, horri heltzen genion eta hori gero eta gehiago lantzen genuen. Eta horrela, pues, ere nola, otoitzekin, otoitz ezberdinekin, lan egin genuen ere taitxi pixka bat egiten eta beste kulturetako dantza batzuk ikertu genituen, egon ginen ere esango dut, pirak ematen dituztenak, sufi batekin, oso izan zen izugarri ederra hori ere. Así que oso aberatza izan zen, eske hor, pues gauza pilo bat ikasi nituen, eta sortu zen gorpuztu. Eta orain ari garela adibidez lof egiten, orain dikan gorpuztu dagoenean da etxera bueltatzea. Bai, gozagarria. Eta nola gainera orain ja dauka gertatzen da piesekin zuk eraikitzen dituzula. Ematen duzu pilo bat, lan pilo bat ez dakizer, eta ja dagoenean rodatzen eta pieza bera hasten da zuri kontatzen gauzak, eta zuri ematen. Eta orduan ja esfortzu asko gutxiagoa da gehiago presentzian egotea eta bai, elkarrizketan egotea piezarekin, jendearekin eta orain gorpuztu badauka hori, bizirik dagoela. Bai. Zer errazagarria. Bai. Oraintxe galetuko dizut lofi buruz, baina gorpuzturekin amaitu aurretik, irudi batzuk ikusi ditugu aretuko emanaldiarenak, eta hor musikariez inguratuta zaude, musika zuzenean, aurrekoan ere aipatzen beste elkarrezko eta batean norbaitekin ez, musikariak zenbat eman diezaioken dantzari edo interpreteari eta alderantziz. Nola bizi duzu oholtzan, 4 dira edo 5? 4, ez da zurekin 5, hori da. Nola bizi duzu 4 horiez inguratuta egotea? Maravilla. Bai. Gorpuztu asko garatu zen musikariek gabe, hasieran, eta ni Moreno Bernardirekin asko ohitu nintzen dantzatzera musikari gabe. Orduan, daudenean oso kolaborazio berezia da. Morenok berak erakatzi zian nola arte bat beste batekin elkar bizitzeko egin behar dutena da sostengatu bakoitza bera bakarrik, erlazio batean bezala, ez? Norbera izan behar du gai behar duena esateko. Eta gero horrela, elkartzen dituzunean, elkar bizitza bat da. Ez dauka bat bestearen dependentzia. Eta horrek egiten duena da, altxatu. Eta bai, karo, horri izatea, eta gainera, beraiek ere egiten duten bidaia oso aberasgarria da niretzat. Bai, unkigarria batzutan, bai. Lehen zuk aipatu duzu Love, eta orain gu galdetuko dizugu Lofi buruz, Ladies on Fight, hemen emanaldiaren, agenda aipatzen genuenan, askotan atera izan zaigu, eta beti esan dugu, baina nik oraindik ez dut ikusteko zortea izan. Ring batean kokatzen zarete 4 borrokalari eta epaile bat, naiz eta ekipoan, ikuskizunaren ekipoan, 9 pertsona edo bazareten, oso ezberdina izan zen kasu honetan lan honen sorkuntza edo? Bai, oso. Guztiz. Eba Guerrero da zuzendaria. Bai. Bai. Bueno, Love izan zen pixkako gorra. Bai. Confesiones. Bai, ez bakarri niretzat, guztiontzat. Bueno, batean izan behar zuena zerbait pim pam pum, guazen como izatera un punto de inflexión, ez? Egiten ari garen gauzak egiten dugun moduan, pues utziko ditugu pixka bat aparte eta venga, a lo loco. Eta baina ez da inerreza. Azkenean ez zen izan hain produkzio erraza, ensaioak
izan ziren askoz gehiago, da lan egiteko oso modu ezberdinaz, hemen da dana ez dira mugimenduak garatzen. Da, mugimendu bat, beste bat, ez? Eta horrek eskatzen du energia pilo bat, eta mugimendua ikusi beste leku batetik. Niri gorpuztuk ematen dit aukera bidaiatzeko. Eta orain pixka bat, baina orain arte oso gutxi. Eta hori niretzak oso, ezberdintasun itzela da. Baina, ari da poliki-poliki beste gauza bat izaten, eta uste dut ere dela, izan dela como arriskuan jartzea ere, todo lo que estábamos montando hasta ahora, da batean hor jartzea modu horretan rin batean proposamen honekin, baina oso pozik nago ere. Ze ari dit eskaintzen beste gauza oso ezberdinak eta danetatik ikasten da. Eta honek ari dit egiten ikastea beste modu batean eta oso baliagarria izan zaidana ere. Así que hau palofere. Gauza ezberdinak ikasten, eta arte martzialak ere uste dut, ikasi zenituztela, edo saioren bat izan zenutela lan hau prestatzen ari zineten bitartean? Bai, hasieran konbate edo egin genuen pixka bat, torri zen tipo bat, ez duko gehiagi erabili. Arte martzialak gehiago egia zen gorpuztun, taitxi eta kunfurekin, baina bai, hemen ikasi pixka bat nola jotzen zen igual nola hartu, eta alo bruto. Galdera asko egin nahiko nizkizuke, baino dena etzaigun esartuko, ingo dizut, orain momentu honetan non zaude zehazki? Ez duzu esaten non nagoen fizikoki, ez? Fizikoki, baratzan. Baratzan, hori da, horri buruz hitz egin nahi nuen. Zer da baratza? Ze akaso, Gasteiztarrek ondo ezagutuko dute eta ingurukoek, baino beste askok ez dutu ezagutuko baratzaretoa. Eta hemen ere uste dut zure anaia ere, badabilela edo elkarrekin sortu zenuten zerbait da, ezta? Bai, 2013an ireki genituen ateak, eta da espazio bat non arteari ateak irekitzen dizkiogun, ez? Egiten dugu egoitzak, formakuntza egoitzak eta gero ere erakusketa. Dauzkagu 5 ziklo urtean, gutxi gora bera, erantzuten dutenak zenbat beharrei hemen daudenak, dantzari, euskarari eta ingurukoei pixka bat. Eta gero hori, saiatzen garena da batez ere 3. batzuei eskaintzea non sortu, dirua eta bultzakada batzuk. Oso zaila da horrela, oso modu motzean asaltzea baratza. Jaio zen behar batetik, hori etorri ginenean, Unai Jana eta Hirurok nahi genuen elkarrekin lan egin eta behar genuen espazio bat. Eta, aurkitu genuen baratza, egin genuen kriston obra, se nos fue un poco las manos, baina, gaur egun oso pozik nago horrekin ere, eta baina maganekin, espazio bat behar genuen, baina errentabilitate bat ateratzeko zerbait egin behar genuen. Orduan, klaseak bakarrik eman ez, hemen baseuden lekuak non dantza eta antzerkia ematen zen. Orduan, hasi ginen, ere, programazioa izaten, egoitzak, eta modu osoago batean ikusten sektoreari laguntzea. Eta honetan sartu ginen. Izan genuen sortea, hasieran ni
autogestion kultural kurtso bat egin genuen, topatu nuen Jemima Kano, justo etorri berria Bilbora, eta egin nuenean kurtsoa, egin nuen horrela, eta esan nuen, barkatu. Maravilloso esan didazuna, baina ni ezin dut ikasi, etorri nahi zara. Eta hasierako diru laguntza txiki batekin Jemima sartu zen, gure aingerutxoa, eta gurekin egon da, eta badago oraindikean ere. Así que, hau da, gure areto kutxuna. Eta esan didazu ez, galetu dizudanean, non zaude oraintxe, uste dut lan munduan edo proiektuetan uste zenuela ari nintzela horri buruz. Bai, baina galdetu, urrengo galdera zen, eta kaso azkena izango da, zeseiak hortxe ditugu, bai. Ez dakit oraintxe uste dut Ebarekin beste proiekturen batean zabiltzala izan daiteke? Bai. Donde yo terminas tú da? Nola? Donde empiezo yo terminas tú izena du proiektuak, izan daiteke edo hori ja ez? Bueno, bai, eske oraindikan ez dago oso definitua eta izan ditu bai modu ezberdinak izatekoak. Berez gu deitzen diogu tierra denadi. Baina bai, oso oraindikan oso hasieran gaude, oso polita izaten ari da, ze ari gara izaten denbora asko aretoan egoteko deskubritzen eta deskubritzen. Eta hori oso beharrezkoa dela uste dut. Baina batzutan ez da inerreza, denbora hori izaten, eta gainera diruz lagunta. Orduan, hori prozesuan gaude. Eta gero Parasaitekin ere, justo hasi gara bakarrik izketan, ez? Baina hortxe da gure proiektu berria ere, gehiago begira lan egiteari auzoarekin, eta, bueno, eziko dugu, Bueno, adi egongo gara, ea proiektu berri horiek noiz agertzen diren, eta ikusteko aukera baldin badugu, bare hobeto, ezta? Eta ea, bigarren kafea aurrez aurre hartzen dugun. Bai, hori da. Ni ez, bestela ordurituko naiz. Eskerrik asko Garazi. Mila esker. Agur. Eta guk aurrera jarraituko dugu, agur esateko. Ez digugu denbora baten beste ez ere egiteko. Kontatuko dizuegu, ekainean Leire Iribarne omenduko dutela Donibane Garaziko gaztetxean, entzuten ari garen Leire Iribarne. Loturak festivala antolatu dute, eta lelo bat erantzi diote jaialdiari. Harremanak sendotuz, zauriak sendatu. Leire Iribarneren lagunak elkartuko dira 3 eguneko egitarauan, eta haien arteko harremanak bizirik mantentzea izango da jaialdiaren helburuetako bat. Izan ere, Iribarne joan den urtarrian zendu zen auto istripu batean, eta tira, oso ekimen polita iruditu zaigu, eta horixe, sartu Donibane Garaziko gaztetxearen sare sozialetan, eta informazio gehiago topatuko duzue. Guk bere ahotsarekin utziko zaituztegu. Bihar arte. Tukeia malau Andere honek kopeta duela Ezinuka Neska kozkoja Odoletan Bere basakeriak erotzen hau Hormonak sutan Bere basakeriak erotzen hau Hormonak sutan Hormak basotik atera Zoin aurrean, lehokatu kontuajean, ilesuko gorburua, azeroa, zartatu kopetan, suntzitu guba, hormak basotik atera.
Calm and bigarren kafea.